Bueno, orain berotuta zaudete, irudienez ez da. Beraz, lehen lana. 8 handian, ofizioka arituko diren lehen lan honetan, Ricardo eta Xabi. Ricardo eta Xabi, ofizioka 8 handian Iruna bertso kantatzeko gaia hause duzue. Zu, Ricardo, ikaslea zara. Eta zu, Xabi, historia irakaslea. Zuk, Ricardo, azterketa bat suspenditu duzu ortografia txarragatik. Naiz eta galderak ondo erantzun dituzu. Eta zuzenketarekin, notarekin ados ez zaudenez, azterketa berrikustera joan zara Xabi irakaslearen gana. Errepikatu. Zu, Ricardo, ikaslea zara. Eta zu, Xabi, historia irakaslea. Zuk, Ricardo, azterketa bat suspenditu duzu ortografia txarragatik. Naiz eta galderak ondo erantzun dituzu. Eta zuzenketarekin, notarekin ados ez zaudenez, azterketa berrikustera joan zara Xabi irakaslearen gana. Ricardo hasita, Iruna bertso 8 nagusian. Karlistaren historia ikasi, nun gogo eta fanean, ta historia garaikideakin, jarraitua dut lanean. Ortografia tala eta estela, suspenditu azkenean, lehen aman komuna izaten zena, orain baita komunean. Beraz, azterketa suspenditu, ta kejatzera etorri zara. Gainditzea merezi zenula, hori uste duzuzuk ara. Eta gainditzea nahi zenuke, hori nahizu behar bada, historian zehar ortografia oso garrantzitsua izan da. Gure historiak aspalditikan badauka bere altxorra, eta argi azaltzea dugu, hemen beti derrigorra. Ortografia dela eta ez dela, zertako orain zigorra, garrantzitsua badugu ere, beti baita aldakorra. Zuk orain esatera zatozta, nik ezin egin bakasu. Ortografiarekin zu beti izan hainbat enbarazu. Eta orain aprobatzean nahi duzu, zelako jeta daukazu, Hitlerren izena atxegabe jarri egin bai didazu. Hitlerrena atxe gabe baina,
bestea ondo zegoen, eta zuk hori galdera gisa jarrita egin duzu ogen. Aztertu nere jarriak eta gero erabaki ondoren, ta nota hori aldatu zaidazu, oraintxe lehen baino lehen. Nota aldatzea nahi duzu eta zu ez zara hain berezi. Ta historia irailerako ere beharko zenuke utzi. Eta irailean berriro ere gehiago zazu ikasi, hori egiten baduzu aprobatu egingo duzu ez etxi. Bigarren lana, zortziko txikiko bigarren lan honetan, Gaizka eta Juan Mari arituko dira. Zuk, Gaizka, kaleak garbitzeko makina gidatzen duzu. Goizean goiz, atsedena hartu eta tabernara sartu zara gosaltzea. Barruan, zure auzokoa den Juan Marirekin topo egin duzu. Gau pasa eginda dago, azkeneko potea hartzen etxeratu aurretik. Zuk, Gaizka, kaleak garbitzeko makina gidatzen duzu. Goizean goiz, atsedena hartu eta tabernara sartu zara gosaltzera. Barruan, zure auzokoa den Juan Marirekin topo egin duzu. Gaua pasa eginda dago, azkeneko potea hartzen etxeratu aurretik. Gaizka hasita, iruna bertso zortziko txikia. Lanera joateko, ni goizean goizik, hau bakarrik egiten, ez dakit besterik, krisitikan atera, ez dago beste, ez dakit ezernik, batzuk hemen lanean, besteak mozkorrik, batzuk hemen lanean, ta zu hor mozkorrik. Krisiakin paranda, hori da ganora, 17 kubata, ta pila bat droga, eta orain tasi bat niretzat mejora, eramango alnauzu zuk abetsukora, eramango alnauzu zuk abetsukora. Olakoak entzunez, ninteke zora, zurekin galtzen nabil, hementxe denbora, Juaristi ez daukazu, zu eta ganora, atzeko atetik igo, zu nere kamioira, atzeko atetik igo, zu nere kamioira. Zure kamioi hori ez dugu arrunta,
eta eraman nazazu, utzita disputa, ateatzen du zarata kontuan hartuta, autopolita dezu ta tuneatuta, autopolita dezu ta tuneatuta. Tuneatuta daukat, hori dio zorra, zu aguantatzea ere, zelako zigorra. Bete topatu behar, zaituzu mozkorra, eraman eingo zaitut, kentzeko zaborra. Eraman eingo zaitut, kentzeko zaborra. Kamioia gidatzen, zuzaitugu maixu, eta eramango zaitut, emanez abisu. Ideia polita da aipenetan aizu, orain zaborra naiz da birzikla nazazu. Orain zaborra naiz da